etxebizitza gune tensionatuen gaiarekin, gu hemen ordezkatzen ari gan herriak ofizialki izango gala etxebizitza gune tensionatu. Eta, nik printzipioz, zuek denak agurtzeaz eta ongi etorri emateaz gain, pixkat Hernanin egindako lanketa eta Hernaniko egoraz hitzengo dizuet. Eta datuak, segurazki gune tentsionatuak garen herri guztiotan bezala, kezkagarriak ere izan dira, ez? Datu pare bat aipatzea arren. Gure kasuan demostratu da, edo diagnostiko honek esan digu, 2016 eta 2023 urteen artean, alokairu prezioa honeko 22 igo dela, ez? Horri gehitzen diogu ere, diagnostiko honek esan digula, familia bakoitzak Hernanin, etxe bizitzara bideratutako gastuak bere diru sarrera guztian ehuneko 30tik gorakoa dela. Eta askotan normaltzat jotzen dugu, baina kontutan eduki behar dugu badala legeak aipatzen duen atalasetik gora dagoen indize bat. Eta honek, suposatzen duna, eta honen ondorioak realitatean eta zoritxarrez dira, jende askok ezin duela emantzipatu, edo etxe batean bizidan familiak hilabete bukaerara iristeko zailtasun larriak izatearena ez, eta hori, askotan udaletan jendearekin zuzenean gaudenetan eta egunero kasu horiek eta pertsona horiek ezagutzen ditugu, eta askotan tresnak faltatzen zaizkigu alternatibak eskaini ahal izateko, ez. Batetik, etxebizitza eskaintza handitza eta etxebizitza berriaren eskaintza handitzea, guk aurrelanketa bat egin dugu eta epe labur, epe luze baterako ikusten dugu Hernanin 1.000-1.700 etxebizitza berri eraikitzeko moduan izango gehala, horietako asko eta pixu berezia jartzen dugu etxebizitza tasatu eta babestuetan, baina ez da neurri bakarra eta ez dugu ahaztu behar jada eraikita dauden etxebizitzekin. Eta hau da, benetan herrietan daukagun arazo larri bat. Guri diagnostikoak erakutsi diguna da, Hernanin 769 etxebizitza huts daudela. Honek esan nahi du, eraikitako etxebizitza parkaren 3% hutsa dagoela, ez. Gu udaletik jabeekin harremanetan jarri geha, ez? Eta banaka galdetu diegu, zergatik ez dezu alokairuan jartzen edo merkatura ateratzen zure etxe bizitza, ez? Eta arrazoi desberniak ateratzen dira, ez? Harremana gertuagoko izan edo jabe hauekin. Erakusteko, bai jaurlaritzaren partetik, bai beste erakunden partetik, alokairu sozialera edo etxe bizitza sozialera bideratzeko edo neurriak edo badiala, askok ez dituztelako ezagutzen, eta askok beldurra ere badutelako. Tolosaren kasuan, datozen urtetan 800 gora etxebizitza eraikitzeko aukera jasotzen du planak, eta gehienak alokairu erregimenekoak, 550 inguru. Horietako batzuk datozen egunetan eraikitzen hasiko dira, 182. Zuzkidura bizikidokiekin ere lanean ari gara, batetik balio historiko eta arkitektonikoa duen eta eraiste arriskua izan zuen Sagrado Corazon etxea, babestu dugu eta mantentza lortu ondoren, bertan gaztentzako etxebizitza dotazionalak sortzeko proiektua martxan jarri dugu, eta bestaldetik baita ere proiektua martxan dugu belaunaldi arteko etxebizitza bat eraikitzeko lanak. Eraikitzetik areago nik uste etxebizitza politikoek baditugula edo badituztela beste erronka batzuk, ez? Eta hoi utxik dauden etxebizitzen arazoa da. Tolosan ere 300 inguru ditugu, eta helburu horrekin jarraituko dugu Eusko Jaurlaritzaren elkarlanean bizigune bezalako programak garatzen. Segurtasuna ematen jabei etxebizitzak alokatu ditzaten. Gure kasuan, ja Lezora etorrita, Lezo Donostiatik 10 kilometrotara dagoen herri bada, Donostiatik azizkero Lezoruntz, bezdakizu herri bat unbukatzen eta bestan unazten dena jarraian dago, eta orduan Donostiako etxebizitzen prezioen igoerek edo altu horiek, Lezon ere eragin izaten dute, ez? Eta gurean ere, azkeneko urteetan, alokairuen prezioek gorantz egiten dute. Eta gaur egon gainera, alokairuzko etxe bat topatzea Lezon, ez da bat ere erreza izaten. Datu batzuk ematearen edo, etxe bideen inskribatuta gaur egun, 534 eskaera daude Lezokoek, horietatik 151 Lezotik kanpokoek eginak da,
Eta orduan horrek esan nahi duena da, bigako garrantzitsu edo ez, azpimarratu nahiko genituzke. Alde batetik, 271 lezoar gutxienez pisu bila dabilela, eta bestelde, badala herritar multzo bat, lezo bere bizituki ere izan nahi duena. Lezotikan adibidez, baditugu, ondasunik ezinen gaineko zergan, 150ko bari aplikatzen diegu, bizigune programan atxikitzen diren etxe bizitzai. Eta 2025an, euneko errekargoa ezarri genien etxe utxei. Guk badukagu asmoa, eskualde mailan, nolabait etxe bizitza arazoari, berantzun bat emateko, eta orduan eskualde mailan badaukagu asmoa, aurtengo 2026an, etxe bizitza bulego bat edo martxan jartzeko. Orduan, Renterior eta Oiartzun eta Pasaiakin batera, guk geuk ere, etxe bizitza bulego bat aktibatuko dugu, eskualde mailako etxe bizitza aktibo bat, herri-zerri dena, eta bertan, udalok eskaintzen ditugun laguntzen ez gain, beste administrazioek dituzten programen berri edo emango diete herritarrai, horrelako zerbitzu bat, eta arreta emateko, eta tartean, Eusko Jaurlaritza ditun, bizigune, ASAP edo beste programen gain emateko. Lezon ere, uste dugu, etxe bizitza publikoen parkea handitu egin behar dela, eta orduan baitugu gaur egun jadanik martxan diren bi proiektu. Bata bada Olatzar eremuan bertan 33 babes ofizialeko etxe eraikitzen ari dira, eta 24 etxe tasatuak direnak, horiek azken fasean daude, eta espero dugu ja, udaberri honetarako edo amaituak egotea. Eta gero badira de beste bi proiektu, abiarazi nahi ditugunak. Bata Olatzarreko eremu horretan bertan beste 33 etxe babes ofizialeko eraikiko liratekenak, eta gero Isasti aldean edo beste 16 eta horiek tasatuak izango lirakenak. Eta azpimarratu nahi dut, eta aipatu nahi dut hemen, beste proiektu garrantzitsu bat guretzako, gure herriarentzako, eta bada Aralar kalean eraikiko diren zuzkidurazko 52 apartamentu. Gaztei bideratu izango dira, eta alokairu moduan izango dira. Nik laburbildu nahiko nituzke zeintzu ondori izango dituzten deklarazio hauek. Batetik, udalerri bakoitzean 3 urteko etxe bizitza planak aktibatu egiten dira. Bigarrenik, alokairuaren prezioak mugatu egingo dira. Bihar edo etzitik aurrera, behin estatuko boletin ofizialean agertzen denean, 3 udalerri hauetan ere alokairuko prezioak mugatuta egongo dira eta araututa egongo dira. Amaitzen diren kontratuak nahita ez luzatzeko eskubidea izango dute maizterrek, hori eskatuta. Erabilera turistikoko etxe bizitzei lizentzia berriak ematea eragotzi egiten da 3 udalerri hauetan. Eta gero badaude 2 programa importante, hemen aipatu direnak, tenkatutako eremuetan indartu egiten direnak. Bata, Gaztelagun, badakizue Gaztelagun dela 300 euroraino arteko diru laguntzak ematen ditugu 36 urtera arteko pertsonei merkatu librean gaur egun etxe bizitzaren alokairuaren kosteak babestu alizateko. Tenkatutako eremuetan diru laguntza horretara iristeko kapazitatea gaitasuna bidea zabaldu egiten dugu. Eta baita bizigune programa ere, hemen aipatu da, bizigune hutsak dauden etxe bizitzei aurre egiteko programa nagusietako badala. Tenkatutako eremuetan beste aukera bat ematen diogu, jabeei ordaintzen zaien kanona igoz. Eta azkenik, komentatu nahi nituzke, momentu honetan, 2026an, tenkatutako eremu izateagatik afektatuta egongo diren kontratuen kopurua Gipuzkoan. Momentu honetan, 30.000 kontratu daude, 30.000 alokairuko kontratu daude Gipuzkoan bizirik, indarrean, 30.000 familia daude alokairu kontratu batekin, horietatik 18.000 daude tenkatutako eremuetan, kontutan hartuta Tolosa, Hernani eta Lezoko udalerriak, horrek esan nahi du euneko ia 60, euneko 59,26, eta horietatik 2026an 8.000 eta 19 kontratu amaituko dira, beraien epea amaituko da. Horrek esan nahi du 8.000 pertsonek izango dutela luzapena eskatzeko eskubidea aurten. Edozen kasutan, luzapena eman ala ez, beti ere prezioa mugatuta egongo da. Oso datu importante bat gaur Nafarroako informean agertu dena da, naiz eta prezioak beruntz egiten duten, ez daudela alokairuzko kontratu gutxiago. Hemen badago interes handi bat, batez ere agentzia imobiliaretan esaten dutenak, horrelako neurriek jabeak
alokairuaren merkatutik bere etxe bizitzak ateratzeko inzidentzi bat daukatela, ez? Hori ez da egia, orain arte behintzat guk hori ez dugu ikusi. Ez Euskadin eta dirudienez ez da Nafarroan ere. Ez da Katalunian ere. Gertatu daiteken gauza bat da, eta hori bai ikusten ari gerana, da orain arte ohiko alokairuzko kontratu batetik aldiriko kontratu batera pasatu ahal izatea. Alegia, estatuko legearen erregulaziotik kanpo ateratzeko 11 hilabeteko kontratuak egitera pasa daitezkela etxe bizitza batzuk. Hori fraudea da, hori iruzur egitea da, eta hori persegitu egingo dugu.